apartamendu berean bizi diren 2 lagun zirezten. Hilabete untan, 3. aldikotz, amets maitale berri batekin itzuli ziren. Eki berriz, aspaldian bakarrik ziren. Eki hasita, 3 bertsu. Eki eta amets, apartamendu berean bizi diren 2 lagun dira. Hilabete untan, 3. aldikotz, amets maitale berri batekin itzuli da. Eki berriz, aspaldian bakarrik da. Eki hasita, 3 bertsu. Eskabegiarekin heldu zira usu, kolekzionatzen edo hasiak dituzu, pixkat ezkertiago izan zaitez aizu, behin bukatuta gero niri utzi dazu. Oye, garrazo ya aquí. Ahora otra vez, ahora otra vez. Gainera hitz egitik sozialistantzean, haizen bat maltzurkeri duzun bihotzean, nik beti anuzten dut oean ertzean, baina lo egoten zara ni etxeratzean, baina lo egoten zara ni etxeratzean. Antzi joan. Zu ikusita dena iten zait aharo, buru soltzen hasia baitzira zeharo. Hemen amets barkatu problema bat dago, ejadazuz ez duzu ni baino gehiago. Ejadazuz ez duzu ni baino gehiago. Ipurdialdean ere kristona bantaia, neri ateratzen noski didazuzuk saia, zertan dagon aldea asmatzen ez da zaila, zertan den aldea ez da asmatzea zaila. Amets irakasten, pozik hasi nahi nuke nik hori ikasten, ea gehiago urbiltzen diren hola hasten, behintzat utzi txapela egun irabazten, behintzat utzi txapela egun irabazten. Txapela eta gutxio kerida, Patrizia, Joana, Amaia segida, beste lau edo bostek ere ni desira, Amona zarretxean alaxe bizida, Amona zarretxean alaxe bizida.